Fagorreko batzarrak amaitu ditugu, gaur bertan oantxe amaitu dugu azkena, Fagor taldean egiten dugun batzar nagusia, era telematikoan egin dugu, eta dena oso ondo joan da. Bertan, aipatu dien gaien artean, nik azpimarratuko nuke, kooperatiben aldetik jasotzen dugun mezua, ez da? Aktibidadea berreskuratzen ari dela, azken hilabetetan maiatzetik ona, hainbat kooperatibetan, ez da guztiz orokorra, baina berreskuratzen ari da, baina baita ere beste mezu bat eman digute, ez da? Irailetik aurrea, faltadan bizibilidadea, ez da? Eta hor ziurgabetasun importante badago, zer gertatuko dan irailetik aurrera. Batzarren ere aipatu dugu, gure kooperatibak, gure barkuak itxason erdian daudela, pandemiaren itxasoaren erdian, eta hor zuhurtasun handiz jokatu behar dugula. Hortarako neurriak hartu behar ditugu bai epe laburrean aurrera ateratzeko, baina ahaztu gabe epe ertain eta luzeak. Eta bukatu dugu itxaropen mezu batekin. Gertatzen dena gertatuta ere, aurrera aterako gara, eta uste dugu denon arten, geure betiko baloren eskutik, aurrera egingo dugula datozen hilabetetan.